Indarrek gorputzetan eragiten dutenean, barne efektua sortzen dituzte gorputz horretan. Jo dezagun, lagun bat zure besotik tiraka hasten dela. Zure besoan barne tensioa nabarituko duzu, ezta? Baina besoa tenkatu beharrean, bihurritzen saiatzen bada, barne tensio ezberdina sentituko duzu. Bi kasu horietan sentitu duzun barne tensio horri, esfortzua esaten zaio. Esfortzua beraz, indar baten edo batzuen eraginpean dauden gorputz guztiek duten barne tentsioa da. Zure besoa nabaritu duzunez, esfortzu mota ezberdinak daude, gorputzarengan eragiten duten indarren norabidearen eta norazkoaren araberakoak. Azter ditzagun orain esfortzu mota nagusienak. Trakzioa. Indarrak gorputza tenkatzen saiatzen direnean sortzen den esfortzua da trakzioa. Gorputzak luzatzeko joera du. Sokatiran ikus genezake oso garbi esfortzu mota hau. Konpresioa. Indarrak gorputz bat zapaltzen edo konprimitzen saiatzen denean sortzen da esfortzu mota hau. Kasu honetan, luzera laburtzeko joera dago. Egur zati horretan, luzera laburtzen dela nabaritzen ezpada ere, barne tensioa dago, konpresio esfortzua dago. Flexioa. Gorputzari indar bat esartzen zaionean eta honek tolesteko joera duenean esaten zaio. Eraikuntzetako abeetan edo apalategietako apaletan garbi ikusten da esfortzu hau. Adibidez, zura oso ongi egokitzen da flexio esfortzura. Tortsioa. Esfortzu mota honetan, indarrak elementua edo gorputza bihurritzen saiatzen dira. Garbi ikusten da adibide hauetan. Zizailadura edo ebakidura. Gorputz edo elementu batean, bi indar ezartzen badira norazko ezberdinean eta hurbil dauden bi puntutan, gorputz horrek mozketa edo apurketa jasateko joera izango du. Gura izen kasuan ikusten dugu ongi esfortzu hau. Beno lagun, zerbait ikasi ote duzu? Nik ala espero dut. Hurrengoan, gehiago eta hobeto. Ondo izan!